Bueno, Joane, zer baino lehen, zorionak. Eskerrik asko. Zer modu zaudete? Bueno, ba, nik uste toainik anametxetan gaudela, txikitako ametxoat bete asko, kamar urte die ja arraunen, da, ba, kontentu baino kontentu, ba, pixkanaka jungo beha asimilatzen indakoaz. Nolako izan da estropada, nola bizi izan duzu, Nik uste estropada aurreko azte duen bezala borobila izan dela, jungea, bisegun batzetik, baino, ba, genek igun bueltako fiziko nindartxu gogeala, da, hortan jardun geha, hori landu deu, da, ba, genek igun aurre hartuko geniela, konfiantza guztia genek alako talen, da, hola xe izan da. Parez pare ereitu zarete hori horekin, lehenengo eta bigarren kaletik, bigarrenetik zuek, eta ondo-ondo eutxi diozue, ez itezen sartu zuen kalera. Benetan estrategia behintzat borobila atera zaizue eta bandera etxera. Ba, nik uste dut oizala bilatzen genuna, ez da, ba, tandan behintzat bik batea ateatzea, sorte gehiokio bigarren kale horrekin, azken finen, ba, gure kalea bagenek igurako nahi kostutela sartu, patroiak kristorako lan nahi du, kreston pila lan dugu kalea, eta horreke bain ikuste dut azkenen segunduke gure alderortzea egin du. Ez dakit konstiente zaren momentuz, baina aldakizu historia egin duzuela. Ba, nik uste historia egiten damagula demoraldi guztia. Demora guztin kanpotik anzaletu familintana esatez diguen historia, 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 eta bagenek igun maia gambar lehenula, azken finen erantzukizun bagenekan, da kontxa torregea, eta ja benetan boro bildu deu demoraldi guztiko historia, eta hau urrezko letrak ingatuko aiatzita Donostin. Esan hori da, iruro gaita maika urteren ondoren, gizonezkoak izan ziren azken irabazi zutenak hemen Donostian esperantza ontzi izan zan, eta urte horren beste honen emakumezko talde batek lortzen du bandera eta nola gainera. Nik uste dut horrek merito bikoitza aukela, azkenen emakume izan da, arraun bezalako talde bat izan da talde txiki bat etik angatu zela, azkenen danak familia bat gehala, da, kanpoko laguntza egin ez dugu asko behin, baina baki gugukin daudenak da barruko koi bultzatu iguela, gure lan hain de urte guzti hauetan, da, horren emaitza gaur islatua, da, kontentu gaude historia modu hortan iteatik. Nola ospatuko duzu, Bueno, ba, taldeen goxotasune, familiko goxotasune, da pixkat ba, egunak dakarrena ikusit, da pixkanaka ba, ospakizuna ikusiko ja noa bideatzean.